Kaixo, ongi etorria, kubua egiteko modu bat azalduko dizut. Hortarako 6 orri behar ditugu. Tamaino berdinakoak eta denak karratuak, beraz lau aldeak berdinak dituztenak. Baldin baduzu folio edo dinalauko orri bat, hau bezala, zer egin behar dugu? Moztu. Zabalera hartzen badezu, ditu 21 zentimetro. Orduan, egin beharko genukena da, hartu hemendikonea, jarri 21ean puntu bat, 21ean beste puntu bat, elkartu eta moztu. Orduan, hori egin ondoren, izango genuke horlako orri bat. Esan dizudan bezala, 6 orri beharko genituzke. Ikusiko dugu orri bakoitza nola tolestatzen den. Orduan, horrela egiten da. Lehenengo erdia aurkitu. Ondoren, erdiaren erdia. Eta beste aldea ere bai. Zabaltzen dugu, eta ezkerrekoa edo eskubikoa erabaki behar dugu tolestuko duguniz. Berdin du, baina 6 horrietan berdin egin beharko genuke. Orduan, ezkerreko egiten badugu, egin behar dugu eskubiko bekoa, orduan. Horrela geldituko litzateke. Orain, tolestu behar dugu gainetik, honen gainetik. Eta berdin hemen. Hori egin ondoren, erekitzen dugu, honen azpian, eta hemen ere berdin, sartu behar dugu honen azpian. Eta gelditzen zaigu, itxurontakoa. Paralelogramo bat, falta zaiguna da atzetik tolestea, eta bi aldeak elkartzea. Horrelako 6 egin behar ditugu. Sei aurpegiak lortu ditugunean, orain elkartu egin behar ditugu kubua izateko. Hasiko gea horrela. Goazen pentsatzea, hau dela beko aurpegia. Orduan, hemen baldin badaude goian tabean, sartzen dugu albo batetik, goitik, eta orain bestiak sartu batu betik. Hori egin ondoren, beko aurpegia egina dugu. Orain goiko aurpegia egin behar dugu. Goiko aurpegia egiteko berdinengo dugu. Ikusi nola dago hau. Honen kontrakoa jarri behar dugu. Sartu beharko nuke horrela. Eta hemen, baita ere. Horan dugu, bekoa eta goikoa. Oan, falta zaizkigu, albo batekoak. Hemengoak eta hemengoak. Ardezagun hau. Erekitzen dugu, jartzen dugu, hemen horrela, eta sartu egin behar ditugu. Hauek hor. Albo batean, eta hau ere bai. Sartu ditugunean, orain hauek jarri behar ditugu.
azkeneko aurpegia falta zaigu. Horrela ez, horrela, ikusi. Orduan, egingo dugu, alde bat, sartu, aurkakoa sartu, eta azkeneko biak. Bat, eta bi. Eta lortu dugu kubo bat. Egiten badituzute horri desberdinetan, kolore desberdinekin oso polita atako zaizue. Orduan, horla bukatu dugu. Gustatu zaizulakoan, beste bat arte. Agur!